etorri. Bueno, besteik gabe, bertso hasten honen aurkezpena batetik eta bestetik, zergaitia ez da. Bueno, ez da urte borobila, normalian olako ekimenak urte borobiletan antolatu egian, azkena zestuan 2009an antolatu zen, Ustapidearen emengarren urte mugan. Baina apur bat ekimen honen jatorria beste bada. Jatorria da, pasaiozok odartzen nahi gehala, hori bezalako euskaldun baten, bere garaian Euskal Herriko kultur erreferente nagusi izan dako Ustapide, belaunaldi berrietan kasu batzuta ez ezaguna da. Hori ez da zestuan bakarrik gertatzen, faktore asko daude, kiduze gizartetan bizilean, gara digitalak, globalizazioak, kultura gutxitu bat, eta gero, asko daude, Euskal Herrian ere, aspalditik aldarrikatu izan da, Euskal Curriculum propio bat, baina askotan gaur eguna, gure ikasleetan erabek, gongora eta kebedo nortzuk izan zian jakin badakitela, baina Ustapide eta Bernatetxekare egidez agian ez. Hau ez da soilik hezkuntza sistema bati dagokien kontua, eta asko hau denoi dagokigu. Eta honen bueltan, gure aletxoa, gure ongitasunetik, jarri, hor, nogabizue, aforistik guela baita bidurte liburu bat idatzizun, eta, liburu hori agortua zion, baina, erabakin genuen, berarreteratu, eta gero berriro, zestuko hiru eskoletan, umei banatzea horabide horretan, herriko hezkuntza komunitate egin eta orduan, apur bat nintzat, helburua aurrerantzean hori da, zestuan, gutxinen ez gure gazteak eta gure nerabeak, Ustapide zen izan zen jakin dezatela. Orduan, beste gabe, gaur, liburuaren aurkezten musikatu bat eskeniko dute, batetik, Pako Bea, bestetik esan behar da, jakina da, Ustapide, berroi eta bat urtean, zestuan bizi izan zela, baina gero, bere bizitza erbila, goi hartzunen eman zuen, zestuan eta goi hartzunen dago Ustapide zemekutun izendatua. Eta gero, hauko betare, pasarte publik bat, egin zen dena, azkenean Ustapidean azken urteetako bide laguna, Jose Cruz zehiztan, kaskar jartzua da. Ustapide bakizue, trombosiak jota bere azken urteetan kantatu ezin ikatetan dituzala, eta Jose Cruzek kantzazioa nagoza, Ustapide idatzietako bertxoi, elkarrekin Maginate plaza, pasatzen ustean Ustapidean azkeneko urteetan. Orduan, besteik gabe gaur liburuaren aurkezpena izango da, nik eskerrak popularistiri, Jose Cruzek eta Jodiz eta Izteari. Eta gero, hasteakin jarraituz, ostegunean Xabier Bizi izango dugu hemen. Ustapide zorra irezela ezaguna, baina prosan ere bere bide egina dauka. Ditu bere horran, liburu ezagun askoak, ezagunetakoak lehenko egunak gogoan da. Eta, adituek horrela diote, persoarik izan agatik, eta gara hartan ere, aktualetatu gabe izan agatik, ze abilezia zeukan eta ze idazteko euskara bizia eta gara hartu euskara izan agatik ere, eta orduan, Xabier Bizak berak ere epatu zigun, bere atentzio bat ez zigo, zer restasun zeukan Ustapideak ere, idazteko eta orduan, Xabierrek ostegunean azalduko digu, Ustapidean kozen duko bere gozmarketa egingo ditu. Gero, arruan, Ostiralean, arruako bertzio eskolak antolatuta, Ustapide bere garaian, endoiakua, eta berak ere entrenatzeko buruko baserritako persolaren askokin ikentzion, bilerak, eta, arruan ekimenez antolatu da, Ostiralean izango hori, itzaldi tertulia bat, bertako bertzio eskolako megile parte hartuko dute, eta gero, igandian, kirodegian, izena txapelduna dira sojaio jarri bilu, bertan, Ustapide ezki guztik txapeldun izan dian danak, egiztu ez hori txapeldun lopatik dut zitzaigula, baina beste txapeldunak bertan izango dira. Xabier Bizak, naiz, bateko saioak asko ditu zituen, bere presente izango da eta bere gero holtzanarien ekarpen bat egin dugu. Plazer bat, hemen zuek izatea, eta aste osoan, ondo pasatzen duen danok, eta txekin, esan dela ez dela gora Ustapide eta gure kultura. Nik idatzi nuen liburu hau, azken batean, beste liburu batzuen eta beste testigantza bat zuen laburpena edo sintesi bada. Nik enkargoa jaso nuenean, esan nuen, dokumentazioa non dago, persona baten bizitza, novela moduan agertzea eskatu zitzaigun,
eta personaten bizitza kontatzea gauza serioa da. Egoten direlako, kontatu litezken gauzak, eta baita ere kontatu zitezkenak, edo gustatzen ez direnak, edo komenen direnak. Bueno, dokumentazio bila hasi nintzen, eta niretzat funtsezkoa izan zen, eta gomendatzen dizuet, Ertxinega aipatu du, Uztapide berak argitaratu zuen liburua oskoan, lehengo egunak gogoan, bi tomo, bi ale dira, eta hori berak idatzitakoa da, berak idatzitako prosa eskuz idazten zuen, sukaldean libreta batean, eta baita zabalari hori guztia pasa, eta berak liburu forma eta editatu eta gara egin zuen. Oso polita dira bi liburu horiek. Baina, norbeak bere bizitza kontatzen duenean, egoten da baita ere ondo beratzeko joera bat, arpegi gorena agertzekoa. Eta nik nahi nuen kontraste pixka bat ez, horrekin. Eta aurkitu nuen beste Manuel batek idatzitako liburua, Manuel Lasartek, urte askotan Uztapidekin ibili zen bera, eta liburu bat egin zuen Uztapide gogoan, deitzen dena. Eta hor ere pasarte asko daude, beste erabateko pasarteak, beste ikuspuntu bat ematen diotenak personajeari. Uztapide kontatzen du bere begiritatik, eta Lasartek bere begiritatik kontatzen du Uztapide berri. Orduan, bi dokumentazio iturri horiek erabili dituen liburu egiteko. Eta hirugarren bat, eta suerte ekin nuen izan zen, Jose Cruz Ezeiza ezagutzea. Kaeska deitzen diote, Oiartzunen. Norbaitek esan zian, Uztapide ahots gabe geratu zuenean, promozio baten ondoren edo, hitz egiten zuen, baina kantatzeko ezin zuen, ez? Orduan, bere azken urteetan zegoen, zahartuta eta omenaldiak egiten zizkioten, leku askotan, orduan berak esker honeko bersoak idazten dituen, baina behar zuen berso horiek kantatuko zituen norbait. Eta kaeska ezagutu zuen, kaeska ditu zion, pero berak kontatuko du nolako izan zen, haien harremana. Eta bi urtez edo ibili ziren elkarrekin, omenaldi, Uztapide atzean geratzen zen, eta kaeska geratzen zen, gogotza erdira, eta mikrofonotik kantatzen zituen Uztapidek prestatutako berso horiek. Orduan, oso historia politia da, baita ere, apea da, lekuko bat, libidia, apea, personalki ezagutu zuena, egin ez duen gauza. Uztapide bizitzari errepaso bat ematekotan, aspaldikoa da, aspaldiko kontua dira, bizitza beste era batekoa zen garai bat eta beste mundu bat, ezta? Ni asko harritu nuen gauza bat adibidez, gaur egunean nola bizi gara ikusita, da presa bat ere maite ez zuen gizona zera. Inoiz ez zuen karnetik eduki. Baina Euskal Herri osoan egin kantari, egin bat horretan. Hemen esaten du, behin uda baten gogoan duela, 15 egun segidan izan zituela berso saioak, 15 herri ezberdinetan, eta zen historio karnetik ez dagoen dizu bat horrela egitzen. 6 garraio bide erabili zituen bere bizitzan. Autobusean ibiltzen zen, trenean, motorrean, eta gitbera, norbetik eramana, taxian ere, askotan, Donostiko txapelketara, 1996an adibidez, zestoatik 5 lagun joan ziren, taxia hartuta. Taxia laugarren, 5garrena txoferra izaten zuen, edo lagunen batek ematen zuen, eta 6garren garraio bidea zuen, parteka antolatzaileak etortzen zitzaizkiola bila kotxean, eta eraman, eta gero berriro etxera entregatu. Adibidez, pasarte batean, Zegaman egindako omenaldi batean hemen kontatzen du. Eguerdiko ordu terdietan zela omenaldia, baina han zeudela goizean 10 terdietarako. 11-etakoa, egitea uzatzen zitzaion, salda, aragi hozi pixka batekin. Eta gero, halako bisitatu, bestelako bisitatu, beste eura, mundu guztia ezagutzen omen zuen, Zegaman ezezik herri gehien zuenetan. Eta haien denen esplikazioak ematen zizkion.
uste hori erlojua, ditzen erlojuarekin ibiltzen. Eta gaur egun oso arregalea egiten da, ibiltzeko bidaiatzeko modu hori. Ni uste etzela antigualeko gauza bat, baizik eta gauza garantzitsu bat ibera bere indarra ematen ziolako. Eta da, esaguke, adiskidantza, laguntasuna, lagunak egitza, lagun horiek egite egotea, hori garantzi hori ematen ziola, eta lagun bakoitzari merezi zuen denbora eskaintzea gustatzen zitzaiola. Uztapide, Endoian jaio zen, 1900 eta 9. urtean. Norakoa zen Endoia garai hartan. 20 bat baserrik osatzen zuten auzo bat, eta ez zuten eskolarik. Maistra bat ibiltzen zen, hainbat egunez, baserri erakusten. Uztapide eta 8 anai arreba ziren, beste etxe askotan zela. Eta denei erakutsi behar maistra horrek orduan, baserri bat utzi, eta berriro itzultzerako baserri horretara, 3 hilabete, igual pasatzen ziren. Eta hori izan zen, Uztapideek izan zuen, eskola Uztapideek eta beste asko garai hartan. Eta berso zaletasuna ere, gabitzen etxean jaso, kalean bezik. Behin kontatzen du, arruan, biztandoren gizon bat agertu zela, bera mutizko eskola zela, eta bolsatik paper bat atera eta kantuan hasi zen. Uztapide goratzen dunez, ark bezalako grazia zuenik genunik sekula ikusi kantatzen. Berso paperak zirela ark saltzen zituenak. Oriokoa omen zen, begi eskela deitzen ziotena. Arro herrian kantari hasten zenean, lotan zeudenak esnatu omen zituen. Ederki. 8 urtez euskan orduan, Uztapidek aitari dirua eskatu, berso paperak erosi, goizean, eguerdirako buruz ikastu omen zituen, eta arratzaldean paperak etxean utzita, bera, bersoiek kantatzen ibiltzen omen zen. Eta horrela, begi eskela etortzen zen aldiro, berak aitari dirua eskatu, eta emango zion batzutan, ez da danez. Haiek erosi, eta hori izan zen bere unibertsitatea berso mundua. Nolabait, molde zaharreko bersoaiek ikasi, eta han bere ganatu zuen, eta han irentzi zuenak, gero bizitza osorako bari izan zion. Han bere ganatu zituen berso teknikak, errimak, hitz-jokoak, doinuak, jakinduria azken batean. Eta hil arte gogoan egon zituen 8 urtekin ikasitako bersoaiek eta gero ere kantatzen omen zituen. Uztapideen Austrara 10 urtekin bukatu zen, ez da genik garai hartan ohitura zen edo ez, baina Arabako herri batera bidali zituzten Zurbaora, bi anai, erdere ikastera pixka bat. Ez da egimutu ikustera, zer, lureak gogoandu 10 urtekin, trenean, sartuta nola joan ziren, Zurbaora, esaldi poli bat esaten du, orduan etzen euskara ahazteko beldurrik gure baserrietan. Orain berriz ez dago Vitoriara joan beharrik erdaraz ikastera. Urte bat pasatu zutenan, udan lana egin zuten, atorde, eta lekuan eskolan egin ziren. Antxe, erdera ikasi zuen. Eta gero momentu batean, Garzón edo xin, bai, nire bere piztuta ekan telefono. Bozak eduko dira bazpari. Hasiko da, Uztapide kantua egin. Momentu batean, da kompetentzia. Begasu, beka izan egin dira. Taberna giroan eta bersoan oso guzti egitzen zen, baina momentu batean proposatu zuten lasturren jende horrean kantatzea. Alegia, lasai kantatzetik urduri kantatzera dagoen pausoa eman behar izan zuen. Eta oso gaizki pasatu zuen.
behar kontatzen du, Lasturria lehen aldiz kantatu zenean. Beldurra, barrenean bersotan hasi aurretik, Kortatxo zuen laguna, eta Kortatxo esan zion, bat ere ez duzu motiborik nola egoteko kezketan, beldurri gabe kantazazu, San Nikolasko festetan. Eta horiak bersoa kantatu zuen, bersoaren bukaera zen, nik nahi baino lehen ez da pasako Lasturko festa eguna. Alegia, hori da bersotan sufritzen ari den baten. Bersoaka, lehen aldia zuen, gero aldatuko ziren gauzak. Baina pasatu zen egunura, ez ordea bersotan azia horreko kezka bera esaten du, barruan itxatzita geratu zitzaiola betiko. Eta Lasturretik, ja handi zazpi zortzi bat urtera edo, aurkeztu zen Bersolari txapelketa nagusia, Donostian, 1926an, urtarrilean, gerra zibila hasi baino, 6 hilabete lehena Lasturko balkoi batetik, bihuteren jenean, kantatzea. Berak etzekien txapelketa bat zertzen zerren jartzen, eta hiru kanporaketa antolatu zituzten Azpeitian, Tolosan eta Elizondon. Orduan bera, Soro, berari Azpeitia zeokilon, justu pasatzen, Azpeitian, kanporaketan, 3 pasaziren, eta beha 3 garren gatu zen, justu. Osta. Baina beha Soro, beha lehenago, Tolosako saiora joan zen ikustera. Zer egin hartzen txapelketa. Tan ikusi zuen, nola agurra kantatu behar zen, ofizioka kantatu behar zen, puntu emanda kantatu behar zen, egin hartzen ariketak. Eta beha esaten du, Tolosatik etorri zena, ohera joan eta lo egin ezik. Hoean bueltak agada osoa, pasatu zula hortaz kontzatzen. Zenba buelta eman dute zion, Tolosako bersoei. Baina esaten du, nik uste baina hobeak ziren gainera, Tolosako bersolari. Txirrika eta lako batzuk, bestirik izango zirelakoan eta bederatzi azaldu. Gainera bersolari dezente, dena. Alare pasazuen, Azpeitiko kanporaketa, eta agertu zen Donostian, egun horta. Goizeko 10 zuten, Eusko Etxean, bilera, orduan saioa goizean egiten zen. Gero bazkatzea baten ziren, eta bazkal ondoren esaten zen nortzen irabazlea edo puntuazioa eta bar. Eta badago pasateko hori bat ustapidea kontatzen dugun hartan zer egin zuen. 27 urte zuzkoan. Goizuko 5 jaiki eta zestoa arakatsi zen, 6etako meza entzuteko. Meza bat zuen beste 5 lagunekin bilgunea, denen artean tasia enkargatua zutelako Donostira juteko. Hotz egiten zuen goizuko orduaketan, urtarria zen densan. Baina ustapide bizkor zetorren hori ez bidea nera. Tapeak kontatzen du. Bizkor ninduan bai, baina nire presa etzen erlojuaren kontrakoa. Nire momentua eritxia zela sentitzen nuen. Lo oso ondo egin nuen, aspaldiko partez. Goizeko hotzak gauzak argiago ikusten lagundu zidan. Irintzak zelai bazterrak garbitzen dituen bezala, goiz hartako hotzak burua garbitu zidan. Eta iritsi zen Donostira, oso momentu honean, zestoan osaldu zuten, txuleta eta ardoa. Uztapide artean Bizkaia aldiz bainatzen izan Donostia, baina horrek zuen kikitu. Hasi zen, saioak agurra bota gaztuten, eta aurkezleak izan zion jendeari txalorik ez jotzeko, berso bakoitzaren ondoren, bestela luzatu ingo zela eta. Agurra kanta zituzten, Uztapide 5. Eta Uztapideko agurra kantatu ondoren jendea txaloka hasi zen, espontaneoki, berez. Uztapide harrituta, zekin zergatik. Eta behar esaten du, antzera jendeak nino nintzen nire etzekin, eta lan izaien egin duen, publikoa nire ganatu. Handik aurrera, erraza izan zen. Uztapide, indarsu zegoen, artean mikrofon horik gabe kantatzen zuten, bersolariek, ez da oholtzarik ere etzen egoten festetan, balkoitatik kantatzen zuten, eta batean antzoki baten zeuden, kantatzen, mikrofonik gabe,
Gustapide gauz gozoa eta sendoa zeukan. Eta burua harin. Egun hartan. Entzuten, agurra gero ofizioka, eta horretzen ofizioka izan zuen lehenengo zehar, nezintasuna edo, ze iparraldeko bersolarea zegoen, Arriet, deitutakoa, eta Gustapidek entzuen, Tapide eta beste asko gero Salvadorrekin ikusten dizela. Entzuen oso ondo artean, entzuen oso ongi ulertzen, iparraldeko izkera hori, inoiz entzun gabea baitzen. Baina bueno, egin zuten saioa, kontuko egin zuten, eta bazkaltzera joan ziren. Eta bazkal ondoren, izan zuten txirrita zela txapelduka. Eta bide, bigarren geratu zen. Oso pozik zegoen, lehenengo bostein premioa, saria batean zieten, Gustapide izatezu behar etzuela premioetan sartzerik ere espero. Baina, antolatzale bat etorri zitzaion, eta Gustapide bera kontatzen du. Etorri zitzaion, da esan zuen behira Manuel, zuk irabazi dezu, txapelketa. Baina txirrita zahartua dago, 36 urtez ezkoan orduan txirrita. Txirrita zahartua dago, eta zuk izango zu berriz ere etortzeko aukera txapelketara eta ari ematea erabaki dugu ondo iruditzen bazaizu. Bai, eski Manuel baita izan zen emateko txirritak. Baina zen txirrita urte hartan bertan iritzen, handik, 5 hilabetera. Baina bertso txapelketari beste 24 urteetan etzen antolatu. Gerra zile etortzen, gerra ondorena, eta bar, eta negatzen da 70 arte etzen berri izan. Txapelketari. Hoxe, gertatzen eta honek bukatuko lehen zatiak. Gustapidek esaten du, bere bizitza osoa, bersolari bizitzari errepasoa esaten du, nire bizitzan bersoarekin izan duen pozik handiena Donostiako egun hartan jaso nuen. Ze gero, zoritxarrik handiena beste txapelketa batean jasoko zuen Salvadorrena gertatu zenean, hori gero xabaportatu bizuen. Orain, horitzek eta izkerak, kantatuko dizkigute berso batzu Gustapideren, berso sorta bat edo egak izango dut, berso diren, da noiz kantatua eta Bueno, bertso sorta Salvador eta Gustapide kantatzen aldu den, Benafarroa 1990 batean, eta gaiak ona esatezen zehatzenean. Salvador eta Gustapide ari dira lurretik 100 metrora dagoen aldamio batean pintatzen. Bat-batean azpiko aldamioa hasten da kraskatzen. Batek berehala sartu eginez, menturaz bestea salba daiteke. Aldamioa ez da iritzateke orduan arras kraskatuko. Lurretik 100 metrora zaigu, aldamio bat ageri, bidatik batek saltatu behar, badira 1000 komeri. Salvador zugatze ikustea, mine emango baiti neri, bidatikan bat erotzekotan, nahiago denik erori. Kasunetan fonduan, gertatu otean ehor, bera mortik ere guzia, nahi zintazken erortor. Ez Gustapide nio banoan, ondo jeltzaikela eror, berdintzuan txotik eta gero, hilaritak Salvador. Salvador lagun honen aurrean, erantziko den txapela, baina badaki bitatik bat,
salbatu ez daitekeela. Bihotzak dio sentitzen duna, ez nun esango bestela. Lagun urkoa maitatzen baitet, nere burua bezala. Zendako beino izkapide, ote zintudan ikusi, zerebruk bada ote zintuen, eniola maitarazi. Ez gaiten hemen batera geldi, biak lurrera goazi, gutarik kanpat horritzekotan, bertzea zendako bizi. Ondo diozu lagun maitea, ez dezu hitz egin zaka, eta zuri zer erantzun ere, pentsatua daukat azkar. Alkarrentzako sortu ginen da, zertarako bizi bakar. Biok gelditu edo erori, guk hartu dezagun alkar. Hau da memento ikaragarri, txarra pasatzen duguna, ni memorioz bizi naiz edo, memento hau ez da ona. Hau da memento benetari, nonbaitik heldu zaguna, bi maitetari bat galdu behar, bizia edo laguna. Badakizute zer izaten da, munduko dantze txarura. Gauzak serio hartutzen dira, ez da bakarrik itxura. Azkenerako hau datorkio, izapideri burura. Hiltzen bagera zer egingo da, biak joango zerura. Orain, Jose Cruz de Zeizari, nango dugu izan, Kaixka bere esperientzia pixka kontatu izan. Gizon honek. Bueno, ni Kaixka, umetan kaskasilean itzalako. Arezi horren, handena izen botxilaz, oiartzunen izautzen gira asko bintzen. Bueno, esateko nik meritorik ez daukat ezerre. Bakarrik suertia. Suerteko persona bat naiz. Suertia, Uztapidek bere azken urtetan norbaitek kantatu behar eta niregan konfiantza hartzulako. Eta baita gero suertia, Pako, gai bezala hartuzulako itxu aurreko motiko eskoro bat izango banitza bezala edo zer bat jona. Nire izan du da suertia eta horia. Ez da izan du merituik. Eta Uztapidekin nola hasi nintzen, guk bertso sailean, gure elkartian bertso sailea genuen, eta bertso sailean antolatzen genituen bertso hastiak eta beti saltsan horre biltzen ginen, bertso mundu hortan. Eta, 81 ekainean, zazpian, antolatu genuen matxinen omenaldia. Matxin, ahetzeko matxin, zen tratore batetik erori, giltzurdina zanbatua eta dialisis, uste dut iunetik behin egiten ziotela, eta ja nahiko lan egin zabilen gizonoi. Eta orduan pentsatu genuen, Oiartzunen matxinei omenaldia egin behar geniola. Eta, bueno, lehen da biziko, beha baimen askatu, Xo Joakin Itxelera Oiartzuara bertsolariak jo nintzen, eskatu genio baimena eta bere baimena bare nun matxinena, eta gero ja hasi ginen bertsolariakin, eta bertsolari guztiak jontzian beren borondatez kantatzea eta Uztapideire konbidatu genion zera etortzeko,
egun hortan etortzeko Madalensoko. Eta orduan Uztapidek zantzian, beak bertso batzuk idazten baldin mazitun, norbaitek kantatuko balituke eta hola hasi zen, eta bai lehengo esperientzi bat kontatu egin zuen, bere jo amaten bodatan bertsoa jarri eta apaiz batek kantatu eta txapuza ondixia marra egin zula eta nahi hori kontatu zian. Eta, bueno, orduan, nik kantatu nizkiola, orduan, jarri zituen bertsoak, bino, lehendabizi esamine, pasa berzan duen. Lehendabizi nituen kantatu nituen, bertsoak, eta bale, aprobatu non. Eta handik aurrea izan duen suertia bere azkenako urtiek, 3 bat urte izan duzian, omenaldi desente intzioten eta beak etortzen izan, kotxian normalian bilek etortzen ginen. Nik bere bertsoak kantatzen ditun, eta eguna elkarrekin pasatzen genuen, eta hola izan duzen nire esperientzia hasierakoa. Bueno, bai, omenaldi mordoskate egin ditun, Matxinen omenaldia 81an izan duzen. Uztapiden omenaldia Zegaman, berriz, oire 81an izan duzen. Lexoti beste bertsolai batei egindako omenaldian ere idatzi zituen bertsoak, 82an, hoik ere nik kantatu nituen. Bat dut faiatua, eta esango zergatik. 82an, ekainan 6an, gu genuen Oiartzunen bertsoaste bat antolatua, eta azkenako jaialdia genuen, jaialdi nagusi bezala ezaguna zen, eta 8 finalistak ekartzen genituen, eta gai jartzen eta neronera hitzen nintzen, eta orduan ezinezkoa nuen. Eta orduan, arren bertsuak makinan pasata lagun batek jarri, nik Uztapide eman, papera hura, beak etorrezten narrua gora, goian, ez tekizteine kantatuko zituen, nio guad dut utxeginia. Hemen da gazket gaina, bertsu hauek zea, arroa hauek goi. Gio, Lasturren ere egintzen, bere omenaldia 82an, irailan emeretzian. Eta gio, Seguran ere bai. Seguran ere urriak 24, 82an. Hoiek izan duzian, hor bile ginen, errez ibile ginen. Eta hoi da, goizian etorri eta egun pasa egiten. Hoi da nire esperientzia. Ez kantore hona nintzalako eta ez, tokatu ziarako, birian tokatu ziarako, eta gu saltsan ibiltzen ginealako hortan, eta ezagutu nik Uztapide lehenagotik izagutzen duen dira, bertsolari bezala lehenagotik izagutzen duen, harremana bere bertsoa kantatzeko eta hoi izan duzen nire esperientzia. Jateko eta eateko zea hona zerkara, Bai. Jateko eta eateko etzun arazoek, burua oso ondo zaukan, hizketako etzun arazoek, liburuak eta idatzi jabaitu, bakarrik etzen atrebitzen bertsoak kantatzea. Hoxe, oztopu hoxe bakaraztu. Gainukon arraketzaukan, ibiltzeko eta egun pasatzeko eta etzakan. Zaten duzu beti zuka egitzitu razu. Nei beti zuka egitzitzen. Eta berarentzat mutilazki. Bai, nik orduan 31 urte ditut. Eta gaur ditut, orduan Uztapide zuen edadia daukat gaur. Eta Uztapide zaukan angina petxoa orduan, eta gaur ni daukat petxoa. Koinziditzen ari edadiak ematekin, koinziditzen ari. Eta ez, arre jateko eta eateko eta lagun artean egoteko, eta lagun artean guztu egotentzen gaina, honea etortzen ginean, Lasturrea eta inguru goita etortzen ginean, denak ezaguna zituen, bere gana etortzen zian, denak tertulian, orduan ikasi dut nik hemen Lasturrean Osabai tio ditzen ziotela, txokatu intzian, guk beti Osaba, eta dena, aixo tio eta orduan konturatu nintzen, hemen tio ditzen ziotetze, Osabai eta osolako anekdotak. Karisma handiko gizona. Bai, Hondetzen hori. serioa, oso serioa zen, eta beak gine jendia errespetoz. Bea errespetoz haitzen zen, eta jendia beak gine errespetoz haitzen zen. Askotan, nola bertsolari zen, beti serio,
askotan aitzinen konturatzen bromatan naizen, adarra jotzen naizen, o serio kontatzen naizen. Jo, azkenako bukaeran konturatzen zina, hau adarra jotzen nahi du. Azkenako zerak. Bazitun, adibidez, bertsolai batzuk, ez? Lexoti, Oiartzungo bertsolaria. Eta oso ezaguna zen. Eta arrei, omenaldi lehen zintzaionean ere, bertsotan hola botzen ziren azkeneko. Aurretik, haitzen ziren, hau bertsolaria, ona. Gaur, dabilen hobena, izan egen hobena, punta-punta gu eta hola. Jokio ja, bukaieran esaten zen bigarrengo kategoria. Beste bertsolai bate bazen Oiartzunen nahiko xelebri da. Urdina deitzen zioten. Eta behin horretzenat bile geunden Oiartzungo taberna baten Pauko Erratoa deitzen zioten taberna batean. Eta han geunden eta etorrezen hori, uste urdin hori, eta Aixo Manuel, eta bubiak eta hola. Bertxotan hasten zen eta xildu gabe eta ara baten ustabide xixirik eta ara baten ustabide santziorik bertxolaia izateko badu gauz bat ona. Bai, zer dut ba Manuel, zer dut gauz bat ona, bai, bertxolaia izan egin gauzik gogena ba, bertxolaia izateko. Bai, zer dut bat, lotxik ez. Soizten, harrekin nintzen gina, eta honera etortzen ginean, Liria igual zaten zuen, holoko lekutan gelditu behar dugu, han izagun bat badaukat, eta han Lirien gelditu, harrekin tertuligiani, garai batian bere izagunak zianak, eta, klaro, behar zaten zuen ez, etortzen zianean etortzen egun bateko, etorre eta joteko, etortzen zian gaurko artistak gira bat ikian hola joten dira, hola joten zian, astebeteko programak igual joten omen zian. Gaur herri batean kantatu, hurrengo bestian kantatu eta honek esan duen transporteko medioak, honek esan duen moduan altzen bezala taula. Eta igual, astebete eta pasiaz. Eta gaina behar esaten zuen, agina petxo gintazten zen, ez duri harritu iti altzitu guk, agina petxo eta izati, bihotzak gure izati, harritu iti altzitu. Goizia juntatzen ginen, bertso salio genuen herrian, eta gozaldu. Sandok txureta eta zera gauza. Kafieko eta pulu egin bukatu. Pulu ere agertzen zuen. Bazkaltzen berdin. Kafieko eta pulu egin bukatu. Afaltzen berdin. Eta hau behar esaten zuen ez. Eunien, hiro mozkorra rabatuz. Arretxu biten, bihotzak maizatea eta ze. Hola itzen zen. Ze palizan baten zioten beren burua ide ez. Hola ateratzen zian. Eta jantaian ordu nentzuten regimen egingo, jan zuten, zehona, erroietan zehonatik, eta gina petxo harrapatu eta ordu baiak bidatu beharko zuen. Bino aurretik, bai. Beak, esaten zuen ustabide, goizetan bersolari motela naiz. Ari batzen. Soberan dutzi idea kontatzen du, soberan dutzi zion parrandari 56 urtekin. Behin parrandatik itzulita bere 10 urteko umea, abarkak jazten eta sekulako begiratu egoten mentzen. Esan ez derrezko begiratu izugarri. Esan bizitza rebez, ez da normalan gurasoak egoten dira semeala bat parrandatik historiko ez da. Eta etxe hartan, 10 urteko semea, baita zaharra parrandatik zetorrela ikusten, bezero xeietan. Eta ordu dutzi dimentzio da, kontatzen dut. Bai, aiatzen zian leguan festa izaten zen, janta egan, festa izaten zen, ambientia egoten zen. Bai, entzuten zaudenak zafari batean, eta bai behak, benga. Eta benburuak palizera manak, ondetiak palizan. Nia behatzen degiro behian, berriro txapeleta nagusia, ospatu zen, basari lehenengo eta ostapide bigarren. Hirurogeita bian, ostapide lehenengo, basari bigarren. 75ean, izan zen horrengoa, 9 bersolari ziren goizetik, eta gero, epaile gaugeratzen zutenak, gauratzen zuten arrasaldean. Hor kantatu zituen Salvadorrek bere
bi berso ospetsu bere emazte zenaren soinekoari botatakoak oso ezaguna dira. Halaren azkau txiki sailkatu zen. Baina guztabiderik zerbait gertazitzaion txapelketa hortan. Behar esaten du, egun hartan gauza xelebreak gertatu zitzaidan. Apetitua galdu nuen. Bazkatzera joan eta ezin ezer sartu. Kezkatuta nengoen, gizonak badakizu ez dut tratu txarra hartzeko gauza handiaren beharrik izaten. Txapelketak bizizan lehenengo aldiz jateko gogoak kendu zion. Barruan edukitzen zuen, kezka beldur urduritasun hori, nolabait, gainentzen hasi zitzaion urtetan aurratzikoan zara. Esaten du, txapelketa horrek jateko gogoak kendu baziran, hurrengoak, 77koak, ia bersotan segitzekoa ere kendu zidan, eta ez hori bakarrik. Denak posakotik hartzera bilatzeko gogoa eman zidan, batean. Euskal Herria ondatu zela ikusi nuen. Baina tira, 5 minutu eta erdi besterik itzuen iran nire aborrazioak. 5 minutu eta erdi hor batzu diote 8, ez diak 10 minutuak, Salvadorri jozioten txistu aldiura, ustatean, bere onduan zegoen, orduan, kanporak eta izatetzen besolaren artean, eta txapelduna zai egoten zen. Hortik aukeratzen zutenaren aurka egiteko arratsaldean, saioa. Eta hori gerosiago kontatuko dugu, beste beso batzuen zugitugu. Batzuk esatea, 75ko txapelketa honetan kantatu zituen ustapideek bere beste berso ezagunak ama gaia jarri zioten, bere ama hila zegoen, 3 berso dira, amarizkan izizkionak, oso ezagunak egin dira, eta oso aipatuak izan dira, kantatuko dituzte, gero ez, bukaera. Amarizkan izizkion bersoak, ustu 75ko txapelketa horretan, berso antologikoak. Leheno zuzaitu papela gehor batzuk guztet irakurtzen, baina letra lehen izan ezkero, hor txaskatu irakurtzeko, eta norbait kantatzea animatzen, ongi etorria izan da. Gai polita, orain ere bana, alboko lagunendik etorri zaidana. Bertsoak bota bera, hemen hiru bana, hortan esango nuke, nik maitasun dana. Esanik ez da, esanik anama. Amak eman ziaren lehenengo bularra, handik hartua nuen bertxotako indarra. Geroztik bihotzera, datorkizu gara. Sentia joan zan, laizpegiuna barra. Gero eta beherago, uztabide zara. Oraindik ere daukan gogoan, dena ez egotean, gaur nere onduan. Jangoikuak zerura, eraman zinduan, beste izango zera, ia sabinduan. Baina
bete indazion bat, gila horretzan kabitzen. Arratzado saioa, lau pasatu ziren, Lopategi, Salvador, Gorrotxategi eta Lazkao txiki. Eta horiek saioa egin ondoren, epailetako bat, etorri zen mikrofonora eta esan zuen. Epaimaikoek erabaki dute, Uztapiderekin finala jokatuko duen bersolaria nor izango den. Salvador, etorri mesedez. Salvador altxatu da eta txistu batzu entzun dira jendean artetik. Salvador, Uztapideren ondoa dator. Txistua gero eta hauak, gero eta ozenakoak. Bi bersolariak erdi-erdian daude, allí begira milaka persona. Txistuak gero eta gorrotodunagoa dira, aserrezko txistuak. Zaratak eta mardulagoa, eta Uztapi eta Salvador, txikiagoak. Astenario ordian. Agurra kantatzen hasi dute. Uztapide kantatzen du beroa, nerea nola edo ala, eta Zaratak zertxoek moteldu egiten da. Orain, Salvador dator, eta txistuak berriro sendotu egiten dira, volumena gora. Orduan, aurreko jaran hauen gizon bat altxatzen da, eta jendetzari behiratzen dio, eta besolaren minak ere baitan dula, jendeari lasaitzeko esanez edo, azten da gizon hori. Gero jakin nuen Xabier Letezala gizon hori. Milaka persona gehi, isiltzeko esanez. Zutik. Bueno, eta honu Salvador ateazen kantatzera, anai garrebak ez zotoi pentsa nire guztonan agonik, hau egos ez balbera, besoa ez dut bituzule. Baindik ez zarata handia da frontoian, milaka personan marmarra, airean. Poz gehiago izango nuen albotik bea egonik, bat batean marmara leuntzen hasten da. Beste izera hartzen du. Zuek ez bazerate kontentu, errua ez daukatez nik. Une horretan, zarata handitu egiten da, baina txistuak txalo bihurtzen dira. Eta jendearen errukia eta damua erakusten dute nola bai. Salvadorrak ezin du jarraitu, eta berriro ekin behar dio esaldeari. Zuek ez bazerate kontentu, errua ez daukatez nik. Txistuak jo dituzute baina maite zaituztet oraindik. Badirudi frontoiak behera etorri behar duela txaloekin. Salvador negarrez ari da. Jendearen artean ere bai, beste zein bai. Uztapidek zirrara du gorputz osoan. Uztapidek irabazi zuen txapelura. Diagonela goratzen du. Hori horrela xerran zen bai. Lotxagarri izan zen eta harri-harria. Era berean. Gero, urte askotan, etzen egin txapelketarik eta hobe niretzat behintzat. Gero eta tratu txarragoa hartzen duen. Lehenengo eliminatoriak urkiolan izaten ziren generalean, eta beldurrak jarrita, etzeden 6 hilabete pasatu. Bien bitartean, igual izango ginen 50 urtetan. Baina zitzaidan, besterik akordatzen, txapelketa agarrik. Zenbat eta urrago, orduan eta beldur handiagoa. Esnatzen nintzenean, beti horixe, torzen zitzaidan burura, txapelketa. Nahi erakusten du txapelketak bersolaringan sortzen duen tensioa, zinegona, gaur egun ere bai, nola asko guzten dioten, nire sartetzen inoizkoan txapelketa batera adibidez. Galdatzen ziotenean esaten zuen, ez? Ni nizun txapelketara inoiz, baina nik txapeldunarekin kantatzen dut. Listo. Zuan zinen, Salvadorren saio honetan, txapelketa honetan antzinen. Xabier Letezen, gainea aserratu da, jendia egin zegoiak. Txapelketa hartan, epaimaiko, lehenbiziko aldiz Xabier Amuriza zegoen, orduan gaztea zen. Eta txapelketa hau Uztapidek irabazi baldin zuen ere, Amuriza kontatzen duen liburu batean. Bera gero, etxean, bersoak aztertu zituela, atxadan dela zain, eta bere ustez, Salvadorrek merezi zuela irabaztia. Salvadorren bersoek puntu gehiago zezukatela, hobeak izan zirela. Nolai justizia moduko bat izan zen, txirritai eman zion txapela, Uztapidek, gero berari eman zuten, 77.
nahi ikusten da ordurakoia txapeletakin eta oso larri dagoela eta barruan lehen saiotik lastorretik sentitu zuen ikarapa, hori ez zula baretu. Eta nik askotan esatzen dugun da, esorariago, lasai asko, atea donen aurrean da, eta barruan edukitzen dutena, imaginatzerik egitea. Zuri komentatu izan zizun behar horrakorik edo? Bai, beste bertsolai bat bazen, egia doan, plaza atera, eta askotan gaia jartzen bukatu bino lehenagotik, bertxotan hasten zen, eta presentzia gizona natazea. Eta jendea etzakina zen, saio egin aurretik gora botzen haitutako gizon bat zelagoa. Orduan badia, hola presentzia bai, bino hoi barrenek ematen duten prozesioakin, bai igual saioan aurretik, gotxik eta haitua, eta gio bertxotatera, eta horra, lasai, uste bihar, lasaitasun da gizona, eta gaia jarreta bukatu ginen hoztik, tapa, zebea, heldu gaia eta hola. Aurretik pasitzen duten ratua, latzak izaten dira zemaitenak, denak ez. Bai. Pasarte asko daude, baina bukatzen malgo behar hori. Kontatu nahi zuen, azken saioan, ustapide gintzuen azken saioa, Anoeta Zidotalekoan izan zen, eta gaia jarri zuten autoak eski aparkatzeatik isuna. Zerkoak, pentsa, karnetik itzen gizonariko. Horren, haik izen, haren hau saia ez zerkan garai batek edarrik, eta bota zuen lehen bersoa. Donostetik kanpo biziztela eta esan ez. Gero bigarra bota zuen, eta azken bersoa bota zuen, eta hau da kantatu zuen azken bersoa bere bizitza. Kulpikan gabe munta ordaintzea, munta esaten du behar, munta ordaintzea ez zait egiten atsegin, erderaz zerbait erantzun nahi eta nik ezin baide hitz egin. Ni aspertu naiz entzuten eta aurretik behar aldegin, kotxia hortzen daukazu eta ze horrek nahi ezuna egin. Hori kantatu zuen, eseri zen segidan, eta horrela ditu ziotenean, altxatu bai, baina ezin izan zuen kantatu. Bi aldiz alindu zen, eta ezin. Azken bersoan kantatu zuena, nik ezin baidet hitz egin. Azkenean, iragarpen moduko bat bilakatu zuen, eta ez zuen berso gehiago. Kantatu saioan izan ezin bezitzen izan. Eta hola, bukatu zuen ere, berso mundu hori. Txirritarekin argazkian agertzen da, argazke bat daude, horretan maixeko txapelketa horrenak, txirrita eta Gantzi bersolari, atzean dago, Ustapide, dama txapelakin. Ia bere behin baino bi hilabete lehenagoko argazkia da, behar bada bizitzako azkena. Zerik bide egin zuen gizon horren bizitzak. Argazki hortan dago, behaia auki baten pixka okertuta. Eta bere atzean daude, bisitara joan zaizkoen bersolari gazte batzuk. Xabier Ezpitze, Jon Sarasua, Ferizin Urrategi, Aitor Sarasua ere bai, eta beste batzuek. Bi argazki horiek adierazten dute gizonan egin zuen. Ibilbide existentzial, ez da txirritarekin argazkian dago, eta gero Jon Sarasuarekin da, Euskitzekin argazkian dago. Zahartu ordurako. Esterik badezu, Kaxka? Ez, bueno, esan, gugu jartzunen zestuan jarri bat zen, oi hartzunean oso mati egin nun. Seme kutxun ere egina da, oi hartzun udaletxian. Ilerregian hilobi bat dago seme kutxun antzadegina, eta bea estrenatu zuen, eta bea bakarrik dago, seme kutxun gehiago bat zen, oi hartzunen bea bakarrik dago hilobi hortan, orain arte. Hiltzenin ere herri guztia jontzen horren hiletara. Hilobi hortan sartu horretik nitxu bat genitxon, eta nitxotan egon duzen. Eta
han zutik zegoen arrekia, neronek ez da meritu ematetik, neronek marraztu nuen txapago kume batian, eta marmolista batei eman, eta egin genuen, eta arrekia guai hor zen, ahalik eta nintxu hoi urte batzuk pasatu ustutzen joten dira, eta ahalik eta handik atera, eta seme kutxunan jo bilan sartu genuen arte. Eta arrekia hori, lehenengo arrekia hori jasoa dauka, udaletxiak jasoa dauka bere almazenian. Nahi duen ikusi, badaka plaza bat ere, Uztapideako jartzunen, plaza hundi bat, Uztapide plaza, arria hundi bat dagoan ere, eta hori da, badaka bere plaza, seme kutxuna, jo bilan daukagu, eta gizon maitatu izan. Zalea zen, persona hobila zen, horretik beti ikasteko preste gontzen, denbizte ostean autodidakta bat izan zen. Justizia maite zuen, eta behar izan zuen alako saio batean, persona ikaste bat egin joan da antolatzaileak, berari gehiago ordaindu nahi izan zionean, eta gazteari gutxiago, izan zuen dut, jo berdin kobratu behar dugu, lana berdin egin dugu, eta igual honek lana gehiago egin du, ohitura gutxiago dugu alako, plazan kantatzen. Eta ezagri zuen, denei berdin ordaintzeko arau bat edo, hamarkada askotan egon dena, gaur egun da beste baremo batzuk eta jarrita daude, eta pasarte polio badago, Basari eta Bile, Idiazabalera itzuli ziren, urte asko, zera matzaten, eta halako batean ikusi zuten, Idiazabalere aldatzen ari zela Etxeberriak egiten, han hemen daula. Eta Basarik esan zion, oain ia ez dut herria ezagutu egiten. Gure tabernak ostatuak ez daude, gure lagunak zenbat itote dira honezkero. Idiazabala hori lehenetzen ikusi gaiztoa, orain dana Etxeberri egiten ari dira, bazte guztita. Gu etxe zahar horiek bezala gaude, laizter lekuri gabe. Antxe Basarrik, tortatide erantzun zion. Ez Basarrik gu hobeto gaude. Bersolari berri asko datorkigu eta Etxeberriak zaharrari lekua jango dio, baina bersolari berriak ez dio zaharrari lekurik kentzen. Bersolari berriak zaharraren lanari jarraitzen dio, eta horrela zaharraren izenarentzat leku bat sortzen du. Eta, jutu zait oso. Esaldi polita eta pixkata izan du Uztapide zeukan gauzak ikusteko modua, bere aurrekoen gandik jalduzun bertso era, gaztengan ikusten zuen, bazet horrela, berritasuna, moldez berdinak eta bar, baina beha sentitzen zen orain, gazte horiek guri lekua ingo digute, bersotan jarraitzen bat emadute. Honek gintxe bukatuko dunik eta azken berso sorta kantatuko dute juritzen eta maizte. Sasoia joan da gero liburuan, Ausko Argitaletxeak argitarutako liburuan ateatzean, eta hauek dira Uztapide zestoi jarritako bertsuak. Ganea uste 21 bertsu dira da, guk 8 abestuko ditugu. Uste ordenean akatzen bat dagoela, guk bertsuak irakurri ondoren azkena zeona, lehena zeon bertsua azkena kantatzi erabaki genuen, behirutzi zitzaigulako bukaera politia zekala, irakurtzen mazue letra, Bigarrenetik hasiko da. Bigarrenetik hasiko da, eta gero lehena azkena kantauko du, bale? Mikel Urdangarenean badira ikuste abestian doinoekin kantauko du, pentsatzen asko bezautuko zuela, gonbidapen arazatzi zuegu gurekin abestiko. Artetik urrutze bendi, espeatetik etxina, zestua
ematen diola, arren eskatzen dio zestuak, guardia egin daiola. Zestuko ura honak baino lehen, izango dezu entzuna, eri sekula ez zaitaztuko, adin badaukatzen zuna. Garena ez da jakiten baina, badakit behintzat batzuna. Iberian arririk bada, hau da kenduko dizuna. Sastaren edo baserri baten, gainean dago ekaina, mendiotan txegiatu dute, arzuloren batik gaina. Uangina da basuak zira, bagua eta gaztaina, erozikako berriak dirik, ez nuke emango baina. Hango galeko bizimodua, izan bezan otela, horretarako ez da izana, arte jende modela. Badakit haiek beren bizia, ondo eraman dutela, zorioneko iturri horri, esker eman daiotela. Zestuan zenbat izango dira, 7.000 bizilagun, han bezain jende euskaltzalei, baiotera beste inun. Udazariak etortzen dira, hoiek aldare euskaldun, aurrean federal badin bada, euskera maita dezagun. Mundu guztiak dakigu ere, zestuan sortu ginala, aspaldi esan zenutze horrek, nere herria zinala, eta gainera niri laguntzen, egin bezu eginala. Nik ere maite zaitut bihotzez, esplikatu ezinala. Nundikan nora sortu zerazu, holako errikestua, nola naizten izure semea, ez nago zutaz ahaztua. Bertso batzu ez du bilatzea, niretzat gauza gustua, beti gogoan izango zaitu, nire barrengo zestua. Bertso batzu ez du bilatzea, niretzat gauza gustua, beti gogoan izango zaitu, nire barrengo zestua. Bertso batzu ez du bilatzea, niretzat gauza gustua, beti gogoan izango zaitu, nire barrengo zestua. Hauxe izan da, gaurko saio, eskerrik asko.